2008an hasi nintzen euskara ikasten euskaltzaleaken bertan, ze jakin mineagatik esango nuke, edo abizenagatik agian. Eta, gero harremanak sortzen dira euskaletxekoekin, lagunak, eta batez ere euskararekiko harremana niretzat oso berezia da. Arabasoak benaparrokoak ziren, baina joan ziren Argentinara 19. mendearen erdian edo bukaeran. Orduan harremana galduta daukagu. Badakit hortzaitzekoak zirela, baina hori da dakidana, hori da dakidan guztia. Esperientzia primerakoa da, bada hemengo irakasleak, hemengo klaseak osunak dira, ikaskideak bebai. Baina horretaz aparte, euskaraz bizitzeko aukera dugu, hemen. Orduan dena egiten dugu euskaraz. Ez dakit, logeletan euskaraz hitz egiten dugu, tabernetan euskaraz, eta denda batera joaten bazara, euskaraz egiten duzu. Eta nik uste dut hori da, ezberdintasun handiena. Pandemiagatik eta itxira perimetralagatik, egun dezente pasa genuen hemen Lazkaon, Lazkao bazter guztiak ezagutzen ditugu, baina igual asko aprobetxatu genuen ze adibidez ekintza kultural asko antolatzen dituzte hemen lazkaotarrek, eta gu joaten gara. Juan Mari Beltran kontzertu batera, edo Ion Maia hitzaldi baten zutera. Nintzanet oso aukera ona da, batez ere eguneroko euskara praktikatzeko, ze klasetan erabiltzen dugun euskara edo hitz egiten dugun gaiak batzutan nahiko artifizialak dira. Azterketari begira edo bestalde nintzaneten hori eguneroko gauzei buruz hitz egiten dugu, erlaxatuago, irakaslerik ez dago, eta harremanak sortzen dira, eta harremanak euskaraz sortzen dira. Eta nire ustez ezberdinak dira. Pertsona batekin euskaraz hasi zarenean, zure harremana betiko euskaraz izango da, eta ezberdinak dira, baduzu lotura berezi hori beste pertsona batekin. Eta azken finean lagun bihurtzen zarete.